Az partiduari hasiera emango dion sakea Beni Amerikarrak New Yorkeko mutilak aterako du. Hortxe dituzuela pelotaria. Juan Ramon Rementeria remen 29 urte, metro bat eta 85 cm, 85 kilo. Bermiotarra da bi aldiz munduko txapeldun izana, lehen bi edizioetan. Ion Barrondo 26 urte, metro bat eta 86 cm, 90 kilo, mutil bikaina hau ere. Andoa indarra, lehen aldiz hartu du parte munduko txapelketan. Beni Benigno Bueno, honek ere lehen aldiz hartu du aurten parte. 32 urte, metro bat eta 80 cm, 83 kilo. New Yorken sortua da. Eta Felix Espilla. 32 urte, metro bat eta 86 cm, 84 kilo. Haze lau mutil, eta berriatu harra da. Laugarren aldiz hartu du Felixek parte, orain arte lortu duen posturik onena iaz lortutakoa izan zen, hain zuzen ere, Bolibarko txikitorekin finalera heldu baitzen. Iaz eta final horretan favorito ziren gainera, Txikito eta Felix, baina Michelena eta Pedrozok naiz eta ligaxkan aixe galdu bikote berberaren aurka sekulako partidua egin zuten eta irabaztea lortu zuten pronostikoari buelta emanez. Juan Ikazuriaga, epaile nagusia, bere lanerako prest, pelotariak bezalaxe. Eta lehen sakea, esan bezala, Benigno Bueno, Beni, Ipar Ameriketako, Estatu Batuetako, aurrelariak aterako du. Ikusiko dugu, zer nolako pelotak jarri dituzten gaur saskian, horixe izan baita iteke, beste zenbait gauzarekin batera, esate baterako, sakea ere erabaki horra izan hori da, pelotaleko guztietan, baina behar bada Gernikan gehiago, materiala bera edozein tokitan, eta gero ba, pelotari bakoitzaren aldartea, eguna eta sasoi puntua. Eta oraintxe bertan, gaueko 11 eta 14 minututan, hasi da neurketa, Jaun Andreok, lehen tantoa jokoan. Felix, gaur egun behar bada Juan Ignacio munduko atzelaririk onena. Bai, ala esan leiteke, bai, oso sasoi bete-betean dabil eta txapelketa honetan erakutsi duen bezala. Orain kontua eduki behar da Barrondo eta olako Goitia eta olako atzelariekin. Ez dira hain ez dute eskaintzen han beste ikuskizuna, baina oso eraginkorrak dira batik bat urtean zehar. Zenbait arazo izan ditu ala ere Barrondok urte honetan zehar, hilabete batzuk, ez dakit, lau bost edo zenbat izan diren, baina hilabete batzuk egin behar izan ditu geldirik. Eta agian munduko txapelketa honek ez dugu esango sasoian etorri eztenik, baino sasoi hobean ibili izan da. Bai, hala esan dute, baina nik ez dakit, lehenengo partidua kentzen bada gainontzekoak oso ondo jokatu ditu, batik bate astelen gauean jokatu zuena. Gustatu zitzaizun, eh? Ikera garri, bai. Oso partidu polita. Oso polita izan zen, bai. Gutxitan ikusten denoitakoa. Felixek erreboteatu, aukera arremenentzat. Eta tanto. Bat eta gutxa aurreratu dira Beni eta Felix. Remenek txapabera gota duen Ormabikoaren ondoren. Baina bigarren aukera ondo aprobetsatu Remenek. Txokoan moztu eta Penis Beni eldu den arren ezin izan du saskian pelota geratu. Pana beraz. Partiduko lehen berdinketa eta noski ondorengo sakea aterako duen mutila Remen, hor ahoa zabalduta ikusi ahal izan duzuen mutil hori, pelota aldatzera doa eta segurutik Beni eta Felixek antxeratu duten hori baino motelxeagoren baten bila ibiliko da. Dirudienez aurkitu nahi zuen hori aurkitu du. Amaikan bote egin, atera dusakea. Eta kanpora. Esku antzuen. Esku antzuen pelota hori Benik. Ikusi du gainera Remen ez dela abiatu ere egin. Baina aurreko ormaio eta kanporako, arrastoz kanporako bidea hartu du pelota. Ikusi zazu errepikapena. Pilota biziak inbeti zailagoa izaten da errematea ondo borobiltzea. Barrondo. Eta gora.
Eta dudari baldin bazen arrastoz kanpora gainera. Hiru eta bat. Beni orain arteko partiduetan zer iruditu zaizu, Juaninazio? Ba, ikusten dut pelotari bat dagola otxuta beste ritmo batera, irregularra, aldartea dauzka batzuta ono sono bestetan gaizki. Nik usten dut kiniletako pelotari tipikoa dela. Orduan, ba, falta zaiona da, ba, urtean zehar ibili eta ibili jokatu beste ritmo batera otxu eta heldutasun hori nolabait lortu. Hiru eta bat, remenen sakea. Felix. Dirua mila gorri une honetan. Barrondo. Felix. Errebesez. Errebote ondotik. Eutsi Barrondok. Benik moztu eta tanto. Bi eta iru. Oso ondo moztutako pelota izan da. Urrengo sake ere New Yorken sortutako pelotaria aterako du berraz. Ikus ezazu errepikapena. Oso ondo moztutako pelota izan da eta Remenek ikuitzerik ere ez du izan. Beniren sakea. Remen dejada eta tanto. Hori da bere espezialitateetako bat. Bai, bai, oso ondo botatu. Eskuz botatu baino hobeto batzutan. Egia esan oso oso ondo neurtu egidu. Txapa, dejada horietan, berotze ariketak egiten ari zera ere bizpairu aldiz. Saiatu da eta denetan oraintxe bezain ondo atera zaio. Askotan berotze ariketetan irteten dena gero partiduan ez da nahi bezala irteten, baina orain honetan ezin hobeto neurtu da. Horrek esan nahi du orduan oso zorrotz etorri dela gaur, ez da? Lau eta bi, eta atzelarien arteko borroka. Barrondo. Erreboteatu Barrondok, Beni pelota horren bila, Ormabiak. Tanto nasia doa benetan, atzera Barrondok. Buruz gain pasa Felix. Remen, atzera, hau. Irten Felixi. Barrondo. Aurreko kuadroetan eraban nahasirik ibili dira pelotariek. Remenek ozta-ozta eraman duen Ormabikoaren ondoren. Baina tantoa ez da orain digera baki. Beni, Remen, txoko anutzi igarri egin dio Benik. Gora! Benik igarri egin dio Remeni. Ze intentzio zuen pelota horretan txokoan geratu da eta bertara jo du Remenek, baina ez du bat ere aprobetxatu. Bi aldiz munduko txapeldun izandako honi igarri izana bere errebeskada indartsua atzeko horman gora joan delako. Eta hor txikusi alizan duzu hor sarearen kontra Remenek ozta-ozta eraman duen Ormabiko ura. Ozta-ozta eta postura aski xelebrean. Eraman Felixek aukera Remenentzat. Txokoan moztu eta tanto. Bildurre, Xavier, gaur esaten asmatuko martxan honetan. Asinan mintzat, bete-betean asmatzen ari zara, baina zuek beti esan ohi duzue, partidua oraindik hasi besterik ez dela egin. Bai, alaxe da, bai, alaxe da. Hori astelenean ikusi zan garbi asko. Hor baziru dien ja joan azirela, baina azkenean buelta eman eta nolako leia izan zen azkenengo fasean. Eta denoi geratu zitzaigun duda, zer gertatuko ote zen pelota ura une erabaki hor hartan puskatu izan ezpalitz. Bai, ala da, baina espero dena da pelota puskatzia bukatu baino lehenago. Hori da normalagoa. Agian suerte txarra da, ba,
une hartantxe puskatu izana, ez da? Gero beste bat berotzeko astirik etzegoen. Nik ez dut Xavier suertea sinisten. Suerteari, ondarrezek esatezun bezala, lagundu egimertza jo suerteari, ez suertearen izain egon. Iru eta sei. Dirua gorri. Mila gorri kantatzen jarraitzen dute artegariek. Sakea urdin da ordea, beniren sakea. Arrondo. Feliz eskuine. Erreboteatu egin beharko du Remenek. Nahi baino luzeago izan du errebote hori, Felix. Errebotea Remenentzat. Eskatu egin dio Felixek, eh? Sarrera txarra egin du hori, eta gainera eskatu egin dio. Heldutasunan falta esaten izunian hori esan nahi nuen. Dena den badauka meritua mutil honek zeren eta etorri Ameriketatikan eta horrelako leia batian sartu ez da txantxetakoa, meritua badu. Da batipate frontoi hontan oso zaila baita frontoi hau, jolazteko. Remenen sakea, zazpi eta iru. Oraingoan esatzen utzi dio pelotari aurreko hartan ez da ez unerik aproposenean sartu. Ezker hor maio eta bere alaxe sartu du saskia. Oso zaila zuen. Remen. Eutsi Felixek. Atzera indarra undiz. Benik, baina berriro gora joan zaio eta ezker orman goia ikutu ezpalu ez dakit atzeko orman ere ez ote zen koltsoian izango pelota hori seguru asko bai 8 eta 3 bostantu zaurretik Remenen bigarren sake Eutsi barrondo, errebote ondotik. Felix, ez, Benik berak sartu nahi izan du. Felix. Feliz. Eta Remenek ezin. Ezker hor maio eta ez dakit ez dute zaio berak uste baino gehixi ofetxi pelota. Bai, bai, dena denetzen oso zaila, baina atira. Lau eta zortzi. Horain arteko alderik handiena bostanturena izan dugu, arestian, zortzi eta iruan. Azken tantoa urdin. Eta noski pelota aldaketa. Beni. Errebote Remenentzat, eskuinez. Horre. Pertilota hor partikatu behar behar. Mutila hundia da eta indartsu ere, bai, Beni. Bai, oso indartsua, eta gero beste bentaja daukena da pelota harrapatzen duenean eharki gozatzen dula. Ez dala bere ala botatzen duen oitakoa.
Hortaz, Miamiko eskolako mutila dara ikusten da. Bi pauso eman eta ondo jaurti pelota. Hemen atzera, errebote luzea izango du Benik. Feliz. Eutsi Garrondo. Atzera Remenek. Garrondo. Atzelarien arteko leia, erreboteatu egin beharko duenik. Barrura ondo. Zabalera Benik eta tanto, bikaina. Oso galitu. Horrela jokatu berri, ausartago. Ez bakarri gatzera eta atzera, baizik eta pixka nahaztuz eskubira. Final aurrekoan ausardia hori falta izan zitzaian. Bai, nik uste bai ez bai. Agian gaur berantzunkizun gutxiagoko partidua da. Bai, da, lasai hau egongo da, butilea, eta orduan ba, ausartago egongo da lari espero dugu. Hortxo guzu, bere erremate bikain hori. Oso polita. Remen kantxaren erdian harrapatu du eta zuzenean Zabalera oso ondo bukatutako tantoa. 6 Beni eta Felixek, 8 Remen eta Barrondo. Ez zuen asko falta errebotean gora joateko pelota horrek. Barrondo ondo aurreratuz. Beniren errebotea. Eta tanto. Tanto, hor suertez. Hor suertetik indak bai. Errebotea asko aurreratzeko agintzen zion Felixek. Alaxe egindu eta gero motxa margeratu zaio pelota. Ikus ezazue, gehiago esaten zion Felixek. Agian gehitxo aurreratu da, motxa margeratu zaio eta hor suertez. Hori da, azkenian kakotu du besoa eta biparetatea zizkio. Dena den, Barrondo gorrea botatzen badu tantu gari ingo ditu. 7-8. 8-3 joan dira aurretik, Remen eta Barrondo, baina partiduko bigarren berdinketa lortzeko zorian dira Beni eta Felix. Oraingoan bai motz geratu zaiola. Remen. Feliz. Atzera Remenek. Errebotea Benirentzat. Errebote ona. Barrondo, Ormabiak. Eldu Beni. Eutsi Barrondo. Pelota zaila. Oso zaila, bai. Eta eraman Barrondo. Tantos nahasia eta polita ikusten ari gara. Errebotea Remenentzat. Aze errebotea. Ikutu egin du Felixek.
Atzera benik, pelotaka da gorra. Ez du pelotarik ikutu, boteko rituan geratu nahi izan du baina. Eta tantoa, Felixena, Barrondori, Saskia sartzera zioanean, ezker orman sartu baitzaio, baztertu egin baitzaio. Errebesez, desente sartzen ari da. Eskuine sartzeko moduko pelotak ere izan ditu kantxa erdian, eta pelota motel xamarrarekin behintzat errebesez lan egiteko prestatu. Horrela jokatu behar du, errebesez, eta gero ja erdiatikan gora ordun eskubiatera, baina ez ze hasiera batetikan eskubiarekin. Pelota zaila zuen. Oso zaila gai. Erremenen sakea. Barrura benik. Atzera Barrondo. Eta erreboteatu ezin. Barrondo erreboteatu ezin. Beretzat luzegia zen. Erremen berriz. Oso urruti geratua. Beniren sakea. Ormabiak, partiduko lehen Ormabikoa Felixek. Eta tanto ikusgarria. Oso peluke. Beniren sakea. Beni eta Felix elkarrulertu ezinik, Beni bera sartu da azkenean, 11 eta 10, Remen eta Barrondo aurretik. Benik erreboteatu behar, barrura ondo. Remen. Felix. Errebotea Benirentzat. Ormabiak eta Txabapera. Hor bote lasterrean sartzeko desente arriskatu behar izan durremen, baina behin pelota saskian arrapatu ondoren, tantoa lortzeko aukerarik hauntienak berak zituen, eta Txabapera. Amaikana. Pelota zaila eramandu Barrondo. Beni. Barrondo. Remenek. Zortziterditik sartu nahi. Oso gaita. Mutile altua da, baina mobilidadiare oso ona dauka, bere altua dako. Benik eskatu dio pelota hori Felixi, baina alperrik izan da. Aurreko orman bai, baina botea kontrakantxan egin du pelotak. Txokoan utzi.
Nola heldu gainera, Beni. Oso erraz heldu da. Indarra hundiz gainera. Eta hori kanpoan izan da. Azkenean erreboteatu behar izan den pelota hori kanpoan. Baina uste dut, zuglen aipatu duzun arintasun hori hemen nabarmendu dela. Arintasuna eta beso luzeak asko balio du horrezker paretean pelota harrapatzeko garaian, oain ikusiko dugun bezala. Hor txauzu, harremenei txokoan utzi duen pelota hori. Besua luzatu eta barrura. Eta barrura, bai. Eta atzera bota gainera, ez osta zazpira edo baizik eta amabira. Amairuna, eta Beniren tantoa. Jo da mutil bat dena neko ondo egiten dula. Errematia de txukun, errebotatu de poliki, eta ez da esalterik akatsa bat daukala edo. Zenbait kritika jaso izan ditu Benik, batipat bigarren partidua Kaskar Samarra jokatu zuen, ligaskan jokatu zuten bigarren partidura, hain zuzen Rekalde eta Goitiaren aurka 34 tantutan geratu zireneko ura. Eta orduan izan zituen zenbait kritika, baina garbi dagoena da, doaiak badituela eta agian zuk lehen esan duzun heldutasun hori falta zaio, partidua jokatuz bakarrik hartu daitekeen heldutasun hori. Noski, eta gero ezin da bakarrik juzgatu edo kritikatu pilotari bat txapek eta bategatik, baizik eta kontuan hartu behar da mutila nondik etorri den, da ze sisteman jokatzen ari zen, eta hemen eta maila hontan, eta frontoi hontan, eta olako maila ematia, nik uste dut meritu izugarria daukala. Amalauna, Felix izan da horrutxo egin duena, partiduko boskarren berdinketa eta remenen sakea. Sakez, biak ere txukun. Oso txukun, bai. Sakalari hona dira bitiak. Tanto polita. Guztiz engainatu du. Beni eta Felix Belir berriz oso urruti zegoen. 15 eta 14. Berriro aurretik ditugu Remen eta Parrondo. Osta izango zen pelota horren botea, baina seguro esko barruan. Eta Txitxak. Mina hartu zuen, eta bai. Mina hartu zuen, bai. Felixek badu zerbait eskuin horretan. Remenen sakea. Bere atzelariari Barrondori erdi brometan esaten zion. Felixi hemendik aurrera eskuinera bota beharko zaiola. Beti hori ebitatzen saiatzen dira, eta agian horretan txe saiatu beharko dute. Beni. Eta Barrondoren txula. Txula hori dira, niri gustatzen zizkaiden dejadak, hori dira politenak. Atzean egiten diren horiek. Bai, bai. Amazazpi eta Amalau, hiru tanto zaurretik, Remen eta Barrondo. Remenek berak alaxe aitortu dio Barrondori, bere meritu aitortu dio bere atzelariari. Eta behin eta berriro aipatu beharrekoa da, Andoaingo atzelariaren lan isilori. Eta beste datu bat ere badako, naiz hirugarren, naiz laugarren geratzen direla ere, hortxe geratuko da, denon oraimenean, final aurrekoan jokatu zuten partidu ikusgarria. Agian, txapelketan izan den partidurik onena. Guk ikusi dugun onena behintzat bai, eta gehien zuenak ikusi ditugu. Gainaz bakarrik tanteuan jokatzeko estiluan ere bai, errematak, segurtasuna atzian, amorrua, grina, denetatik ikusi genuen. Bai. Eta emozio ere gainezka. 28ko berdinketa denetik izan zuen partiduarek, eta azkenean aurrera egin zutenak Rekalde eta Goitia. Meritu osoz, baina Remen eta Barrondoren meritu ere hor geratu zen. Finalean
ez dira, baina naiz hirugarren naiz laugarren geratu, denon oroimenean geratuko den partidua izango da. Eta baita Beni eta Felixen merituak ere. Felix sekulako lana egiten ari da, eta Beni, lehen aipatu ditugun baldintza horiek kontutan izan ezkero behintzat, honek egin duen lana ere aipagarria. Egin duena eta egiten ari dena. Eta orain ere, Barrondo atzelaria ezin hobeto. Zondo ari da iristen. Bentaja lehengo final erdian, astenen gauean hori izan zan eretzako. Goitiak erresago iristen zela atzeko paretara Barrondo baino. Eta hori azkenean horrek bere ordaina ematen du. Bote lasterrean sartu da Ion Barrondo. Pelotaki esegin dio, beraz bostanturen aldea bai, baina seirenik ez da oraindik izan. Beni eta Felixen tantoa, eta bere alaxe pelota aldaketa. Eta biharko pronostikoa, Xabier, ze iruditzen zaizu? Noren alde gustatzen zaizu? Ez daukat arrastorik ere zein izan otea iteken irabazle, hasiera-hasieratik ez gu zuek entendituak zaretenak, Juan Ignacio esaten ari zarete bikoteak oso olekaturik daudela, eta bi bikoteek orain arte egin duten lana ikusita, ez da batera erresa asmatzea, ez da geu behintzat ez diogu tankerarik ematen. Ez dagoz batzeri ikusten dut. Dena den, gauza gora joan zaio pelota hori Barrondori, gauza pozgarri bat behintzat badago, jauregi kondiziotan dagoela. Bai. Eta gero beste gauza pozgarria da, Laurak neko gaztea direla, eta hori sinalea da, etorkizunerako batipat Rekalde hortartean egotian ikusten dut, txapelketa honetako puntu positiboenetako bat ezote dan. Revelazio hori gaundien, azta? Bai. Nik uste dut egin horretzula, espero horrelako lan bat egitea. Eta gaina erakusten duen bo joku ere, bai, noski. Beniren sakea, erremen, atzera, tanto izan daiteke, tanto, bai. Hor txitsaka espero zuen, Felixi. Bai, hori ez egin du atzeketa ditakitzen, bai. Hogei eta amasei. Eskuinka da indartsu harremenek, txitsaka espero zuen Felixek, baita guk geuk ere, eta atzeko horman gora egindu pelotak, Felix erabat deskolokatuta utziz, ikusi zezu errepikapena. Harremenen sakea. Oraingoan berriz, buruz gain pasa dituenak, Remen eta Barrondo. Hori Remenen akatsa izan da, aurrelaria beti aurrera joan berdu, zeren txulara juten bada, atzelaria hor dago. Aurrelariak ez dezake, ezin dezake lagundu hor. Amazazpi eta hogei. Dirua mila zortzireuni gainetik gorri, seireun milari eskatzen ari dira azpitik. Barrondo. Felix, itxu antzioan pelota horren bila. Beni sartu da azken orduan. Hor komunikazioaren falta izan du. Elkarritze egitea suposatzen du partidu batian lau bostantu gutxienez. Eta hor garbi ikusi da. Edo ez dio eskatu behar dan moduan, edo besteak ez dio jaramonik egin. Eta elkar ezagutzeak ere badio du esate baterako, biharko finalistetako batzu, Jauregi eta Aramburuk, nik ez dakit zenbagarren partidua izango duten elkarrekin, baina auskalo zenbait jokatu dituzten. Leno esaten egin gauza, bera, heldutasunaren falta hori sartzen da. Aurrelariak heldutasuna daukanean badakin noiz dagoen atzelaria, zinana, noiz utzi behar duen pelota. Eta oraingoan bat ere arriskatu gabe, aurkaria oso ondo engainatuz, Beniren tantoa. 18 eta 21. Ikus ezazue azken tanto honen errepikapena. Txu
txokora bidean jarri du. Remen eta tanto polita. Leno esaten nuen gauza bera, Miamiko eskolakoa, begiratu atzera, ikusi nun dagoen kokatuta, eta orduan bota belota lasai, patxaraz. Feliz. Eutsi berriatu horrek. Atzera remenek, Beni. Remen bote lasterrean, eta ezin. 19:21. Bost tanturen aldea izan dute Remen eta Barrondok, baina geroztik tantori gehienak Beni eta Felixen aldekoak izan dira. Bi tanturen aldea besterik ez da Unionetan markagailuan. Eta artekarien oiuak ere ez dira garai batean bezain nabarmenak Unionetan. 1900 gainetik. Beniren sakea. Atzera Felixek. Remenen errebotea. Ormabiak eraman Remenek. Beni. Pelota gaiztoa gainera. Eta tanto. 20:21. Eta hor Felixek bota duen Ormabiko horretan uste dut denon zalantza izpi guztiak eusatu dituela. Eskuin horretan ez dirudi. Ez da rasori dagoenik. Zer hau pentsatzen da nintzen, eskuiekin harrapatzen duen, ala ez da zer egiten duen, da seinale oso ona da, bai bestela, minekin ezin da hori bota. Hortxuz, Ormabiko hori, Ormabiko hietan, oraindik ere gehiago behartu behar izaten da besoa, sekulako indarra eman behar zaiolako pelotari, ezker Ormaiotakoan beti galtzen baitu indarra. Eta ez dirudi, ez araskorik duenik, berriatu errek. Zabalera doa pelota hori eta tanto. Angulo harrapatzen duten pelota guztiak bezalaxe. Hau ere arriskutsua zen. 20:21. Gero dauzkan beso luzeoikin bere alamina egiten du. Bota eta zeitun errez aliatzen da errazatzera eta... Horte ikusten duen bezala. Belozia dira maten dira. Hortxe duzu errapikapena. Barrondok bote lasterrean sartu behar izan du. Nola ala sartu behar. Eta ezin. Partiduko 6. berdinketa. Beni. Remen. Atzera indartxu. Eta kanpora. Barru antzela uste genuen, baina ez. Arrastoz kanpoi esegin dio. Remen ipelota horrek. 22:21, Beni eta Felix aurretik. Eta pensa, 19:14 joan dira aurretik Remen eta Barrondo. Bost tanturen aldeaz, partiduko alderik handiena orduan txelortuz. Eta geroztik, 8:02 partziala egin dute Beni eta Felixek. Indartxu Barrondo. Beniren errebotea. Feliz. Eraman Remenek etzen erresa. Beni, aukerako pelota. Ormabiak eta tanto. 23:21. Eta erremateetan duen trebetasuna erakusten ari da Amerikarra.
partiduaren giltza aurrean dagoela esango nuke, ze natzian niko parekotasuna ikusten da. Ez daude pelota oso biziak, beraz Felixek erakutsi dezaken pitin bat gehi hori ez da ez ari da erakusten, baina aurrian ikusten degunez ondo ari dena zera da. Amerikan no. Benigno bueno, Beni. Tanik uste merezi zuela gainera. Azken partiduan joku txukuna egitea eta pelotazaleen oroimenean bere aurpegirik onen hori erakustea. Ederki erregoteatu pelota hori. Dejada Barrondo, ginolako arazori gabe. Heldu da Beni, esku-eskura eman baitio. Orain lanak Barrondorentzat. Nahiko suerte izan du, baina eta tanto. Eta tanto. Eta suerte izan du benetan. Nola, hala, bota eta bitareta ezin hori. Suerte izan du, batetik errebotean nahiko ondo etorri zaiolako. Eta bestea hormabiko atera zaiolako, ez dut uste botatako izan denik. Ez, gerrikan gainea nahiko gogorra dut eta hori ikusi da bezala, ba, bitareta ezin hori izan direla. Hogeita bi eta hogeita iru. Hortxe duzu errepikapena. Botea barruan eta pelota sarera. Keixu zen Felix. Remenen sakea. Errebotea oso luzea. Nahikoa egin du Felixek edo Remenek eramatearekin eta tanto. Batzuetan horrela xe joaten dira tantoak. Azken bi tantoetan osta-osta erreboteatutako pi pilotari esker. Suertez, tantoak, biak, gorri eta partiduko zazpigarren berdinketa. Diferentzia goi mailako pelotari eta fenomenoen artien hor dago. Fenomenoek, txikito eta katxinda, garaibateko ondarrezek eta horako pelota oso gutxitan galtzen zituen. Benta abantalia behiek ez zituzten ematen. Hortxe duzu azken tantuaren errepikapena. Hor ia buruz gain pasatako pelota horretan nolabait saski esartu eta eraman Remenek eta Beni amerikarrak opari txiki bat egin die hor aurkariei. Hogeita iruna eta Remenen sakea. Hogeita lau eta hogeita iru. Aide zartu nahi izan du amerikarrak Remenen sakea, ez du asmatu pelota saskian gelditzen berriro aurretik, aspalditxoko partez, Remen eta Barrondo. Ikusi zazu errepikapena, ezker hor maio, eta tantoa gorri. Mila gorri kantatzen ari dira. Errebote luzea Remenentzat. Sei terditik erreboteatu behar izan du Arrabesez. Sei terdira aurreratu behar izan du Felixek berak ere. Barrondo eraman. Beniren aukera. Hormabiak eta tanto. Hogeita launa. Ezinbestean brontzeagatik borrokatu behar. Beni eta Felix eta Remen eta Barrondok eta brontze hori ere oso garesti dago. Hogeita launa eta Beniren errebotea txapapera. Indarra hundiz erreboteatu nahi izan du. Bai, hor zeltasun nigabeko errebotea zen. Remenen sakea. Barrondo.
Remen errebotea Felixek atzera. Remen errebes ez barrura oso ondo eta tanto. Oso pelota gaizto hazin hori. Remenen errebotea merituzkoa. 26 eta 24. Eta hemendik aurrerako tantoek pisu handiagoa dute. Remenen sakea. Remeni zazpigarren kuadro oraino joan zaio errebote luze hori eta eskuinez huts. Bai, pixka gainera etorri zaion bezala ematen zuen. Remenen eskuetara sake hori eutxi Felixek. Eutxi bakarrik ez, Ormabikoa, baina txapara. Ernezegoen, eh? Ernezegoen Remen zabalean. Barrondo hori ere eraman. Atzelarien arteko borroka. Barrondo. Beni. Barrura, ondo. Tanto gogorra doa, hori nazio. Oso gogorra, eta haze defensa egiten ari dena, barro ondo. Aukera benik izan dezake, txoko almoztu, eldu eginda barro ondo. Felixi buruz gain pasa gainera. Hori ere sartu barro ondok. Felix, ezin izan du Felix elberak. Eta azte lana egin duen tanto honetan zehar. Denek, baina agian norbaiten lan azpimarratzekotan, Barrondoren azpimarratu beharko denuke. Haizeren, Daniel, benin gota dizkion pelotakarak ikeragarriak izan dira. Eta der bat bestiaren atzetikan sartu ditu. Munduko zesta punta txapelketaren laugarren edizioan, brontzea dago jokoan. Podiumera igo ala ez. Eraman hori ere Barrondok. Beni beste aukera bat. Buruz gain pasadu. Barrondo tanto izan daiteke. Eta ia ia eraman du. Hori eraman izan da zituztekit Beni zerre ingo zuen. Bai, bada, bai. Bi urte aina bai, eh? Ondo kontatu aldituzu. Bai, oso ondo esan dut, bai. Hortxe zegoen Beni. Pilota berria da, huala, Juan Inez. Bai, hala da, bai, pilota berria zera dute, bai. Eta tanto aurdin. Ematen du, ies egin dutela, baina berriro ostera horre egiten ditu Benik jokaldi batzuk edo eta gainean jartzen dira berriro. Inork ez dio inori alde erabaki horrik hartzen utzi nahi. Gora ezagun, bi aldiz izan dugula postanturen aldea, bietan ere Remen eta Barrondok izan dute alde hori, 8 eta 3an, eta 19 eta 14an, Beni eta Felix ere izan ditugu aurretik, baina izan duten alderik handiena, bitenturena izan da, 13 eta 11an, eta 23 eta 21an, Remenek atzera, eutxi Felixek. Thank you.
zu pixkat ez. Bai, bai, Barrondok traba pixkaren bat egin dio, lairu ditu zaigu, eta alaxe adierazi du Felix Begak ere, bere keinuz. Hogeita bederatzi eta hogeita zazpi, ez da beraz, oraingoz, bederatzi garren berdinketarik. Dirua gorri, zazpireun milari eskatzen ari dira azpitik. Errebotea, remenentzat. Eta tanto, hogeita mar eta hogeita zazpi. Felixek ezin izan du, baztertu zaion pelota hori. Saskian errenditu, hogeita mar eta hogeita zazpi. Mila zazpireuni gainetik orain. Zabalera Felixek intentzio osoz eta tanto. Kampuan? Barrura, ez kampua, kampua, bai. Kampuan izan da, bai. Geuk barruan zela uste izan dugu, baina ez Felixen beraren kainuak adierazi digu. Kampuan izan dela bote hori. Eskotik anetzen izango da. Ez da gitarrapikapena erakutsiko digun. Hortxe da Felix bere aleginean. Eta kampuan izan da, bai, kampuan izan da. Hor, hogeiren bat zentimetro baziren. Hogeita amaika eta hogeita zazpi. Tantuz, alde handiagori izan da lehen, tantuz, lehen bostena. Zortzi eta iruan esate baterako, orain laurena, baina zortzi eta iruan bostanturen aldea, baina askoz ere erabaki garriako izan daiteke unionetan laurena. Bai, bai, antura honetan oso erabaki horra. Ikusiko dut zerreazioa daukaten urdinek, baina nahiko lan izango dute orain goan. Hemen oso beharturik sartu da, oso goitik zioakion pelota hori. Eta ez zin izan du, saskien sartu. Hogeita zortzi eta hogeita amaika. Berriro euren pelota. Atera nahiko dute. Oraingoz galtzaile direnek eta egia esan partiduaren zatirik handienean atzetik doazenek. Baina azken tantoan ikusi behar da horik. Gora ezagun esate baterako Liga Eskako pikarren partiduan Rekalde eta Goitiaren aurka ere. Zenbait tanto zatzetik joan zirela eta azkenean partiduari buelta emateko zorian izan zirela. Hogeita amalaunako berdinketaren ondoren galdu zuten. Txokoan oso ondo moztu remenek, baina ondo heldu da Beni. Eutsi Barrondok. Beni. Ondo Barrondo. Eutsi ando indarra. Beni. Remen jokoan sartuz. Atzera remenek. Beste aukera bat izango du. Txokoan utzi orain. Heldu horra ere. Beni. Ondo remen. Pelota zaila sartu du. Kanto nasi eta polita ikusten ari gara. Hori ere eraman gote du Felixek. Baita hori ere. Remenek beste aukera bat. Txokoan dejada.
Arrapatu egin du benik. Haze pelota eraman duen. Mutila handia izango da. Baina haze pelota eramaten ari den. Atzera berriro remenek. Tanto honetan zehar ez da gizten bat aukera izan dituen. Tanto erabakitzeko. Oraingoan bai. Baina aukera asko izan ondoren. Bai, bai, bai. Eso tanto politiko izan da oraingoan. Eta jendea zutiturik ere bai. Azken tanto hau txalotzeko. Hogeita hamabi eta hogeita zortzi eta haze tantoa ikusi dugun. Egia esan, hainbat eta hainbat aukera izan dituzte. Remen eta Barrondok tantoa erabat menperatu ondoren. Tantoa burutzeko, baina oraintxe txokoan, oraintxe zabalean, eraman egin ditu. Benik, hor tantoa berak egiteko ere etzuen asko falta, pelota zaila sartu du Remenek. Eta ondoren Remenek agian dejadak egiten dagoen gizonik Trebenetako batek txokoan egin duen dejada hartara ere ozta-ozta baina heldu egin da. Orain ere kanpora joan zaio Felixi. Ormabikoak eskuin arrastoz kanpo edo agian arrastoaren gainean egin du botea, ez dakit. Zigor nontzen bote hori, baina barruan ez behintzat. Etxita bezala gotadu bipareta, gotaditu bipareta horiek. Eta ez da, harritzeko, azuk aspaldi esan duzu, Barrondoren aurka jokatzea aurkariaren zat behintzat. Ez da bat ere xamurra. Oso nekagarria dela, eta hainbeste pelotakadatan saiatu ondoren, eta bere ezina zoartu ondoren, ez da harritzekoa desesperatu eta zerbait egiten hasi nahia. Berriro bitu, berriro beste bipareta, baina... Etorrikan. Horrengoan, nesta. Gero, materialak ere ez dio asko laguntzen, Felixi. Material honekin zin dezake zertxore egin eskubiarekin. Beniren errebotea, pelota zaila zuen erreboteatzeko. Atzera Remenek eta Txitxaka. Hori bai dejada, Txago. Aurreko da nahi bali, gartuko horrek. Zuri hori egustatzen zaizkizu, eh? Gure maizu azana galaxi esatu zigun, dos biletez ez da nahi gota horre, xapora gero beta. Hogeita amalau eta hogeita zortzi, zerbait bazekin zuen maizu. Bai, gaina beha gaina ustut izan zala matazta gero zoitako, amorratu atzea eta atzea eta lartu inarte. Hogeita amalau eta hogeita zortzi, azken tanto besterik etzaile falta. Remen eta Barrondori, urrezko dominaz jabetzeko. Errebotea Remen entzat. Beni. Eta brontzezko dominaz. Ez urrezkoaz, brontzezkoaz. Jabetu direnak azkenean. Remen eta Barrondo. Hogeita amabost eta hogeita zortzi irabazi dute. Hirurogeita amabost minutuko iraupena izan du justu-justu partiduak.